ematen jarraitu behar dugu. Lehenik eta behin, gure betebeharra da palestinar erresistentziari baldintzarik gabeko babesa ematea. Ezin zaio tarterik utzi ekidistantziari. Ezin da parekatu zapaltzailea eta zapaldua. Gora palestinar erresistentzia! Israelekin harremanak eteteko presionatzen jarraitu behar dugu. Harreman guztiak eteteko. Euskal Herriko erakundeek, alderdi politikoek, euskal enpresek, Israelgo estatu terroristarekin duten konplizitateari aurre egin behar diogu. Eta horretarako, eta bereziki inpotentzian ez erortzeko, antolakuntza da dugun bide bakarra. Indarrez kolpatu ahal izateko eta Israel indartzen duten babesak desegin ahal izateko. Palestinarekiko elkartasunak antolakuntza indartsu bat behar du. Jarrai dezagun borrokatzen, jarrai dezagun antolatzen. Gora palestinar erresistentzia! Gora Palestina askatuta! Israel suntsitu, Palestina askatu! Israel suntsitu, Palestina askatu! Israel suntsitu, Palestina askatu! Suntsitu, Palestina askatu!